Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da otsaila, azkar pasa zaigu urteko lehenengo hilabetea. Eta jada prest gaude otsoekin dantzan aritzeko. Egia esan bukaera ezin hobea izan du urtarriak, azkeneko egunean 2000 pertsona inguru elkartu ziren Donibane Lohizuneko jai alai pilotalekuan. Denak prest, Xilabako 6 finalistak entzuteko. Maiane Txoperena Endaiarrak irabazi zuen finala eta lehen aldiz emakume batek lortu du hartzain makila eta txapela Xilaban. Aztek ganbarako oparitu zigun DNA probaren emaitza iritsi da gaitik abiatuta. Elena Etxeko Andre, Antoni hemen neskato, gaur ere zenbat datozen, ona lanera eskapo, taldi berean Paristik, zenbat kolono gisako, gure hizkuntza eta lurrekin, justu ez direnak gixako. 11 bizkar sorotan, botatako 1000 malko, lore joko eta herrientzek, egin baitzieten planto, txapela odolezkota, autuzko amatxiendako, zuek ezina guk eginaz, añarro zaudetelako. Lara, lara, la, lara, la, lara, lara, la, lara, zuek ekina guk eginaz, añarro zaudetelako. Eta otsaiari hasiera emateko hilabete hau aipatzen dituzten hainbat olerki bildu ditugu, Maite Urkiaren hau adibidez. Eta hala ere, otsailean ormanai zabuztuan galda, sasiak eta lili ereiten ditugu. Ibaiaren bazter gorrietan ereiten, beti ere. Edo Lierni azkargortaren beste hau. Otsaietan, ohatzean, emaztearen oinotzak, ate aurreko txakurra uluka. Bekokian, sargoriaren galda bizian, baratzeko pikondoaren itzala, baserriaren harria, sukaldeko pertzetik lurruna, ogi egin berriaren usain beratza, gerriarenoko erreka, mutikotako eskuartean zizareak eta amua irintzi zizun lehen amuarrainaren buztankada. Gerrirainoko erreka aipatzen du Liernik olerki horretan eta errekei begira egon beharko gara, Luis Gardek ere horrelako zerbait aipatzen baitu. Otsai aldera gainezkatzen zen ibaia, altzairuzko zubia ezin izaten zen igaro irirantz joateko, behin urak joan da ertz sasitxoak trapu eta plastiko zinguratuak arakatzen nintuen katakumeen bila. Oroipena baino gehiago, sentimendua baino gutxiago. Egia esan eninduke harrituko, haizea eta euria izan dira asteburuko protagonistak eta gaur giro berean jarraituko dugula dirudi.
Begira, euriaz asko zekien Peio Zabalak gaurko egunez, duela 4 urte zendu zenak, fraide Francisco Tarra, euskal idazlea, irratiko aurkezlea, musikazalea eta meteorologoa izan zen Peio. Hainbat urte zibili zen Euskadi irratian, hasieran musika programa bat egiten eta ondoren eguraldiaren iragarpenak ematen, tartean bide tradizionalak eta temporak kontuan hartuz. Antza denez, 3.000 zedetik gora zituen musikazale amorratua baitzen. Horregatik, klasikoak gaur izeneko irratsaioaren 5.000 saiotik gora egin zituen. Peio erreferente handia. Organoilea, euskera, latin, frantses eta gaztelaniako irakaslea, poeta, apaiza, plazagizona, pertsona gutxi egongo dira Euskal Herrian, Peio bezain maitatuak. Arratxe berronen mirarian arnasa handi bat na gure irrian den oro da izadi den oro urkizu gainean xume gure pagadian den oro da bete den oro itzen Ziur naiz, Peiok kezkatuta bizi izan zuela 2014ko otsaiaren 2 bata. Bizkaiko Golkoko kostaldeak enbata izugarria jasan zuen egun hartan. Nadia zikloiak eragindako olatuek altuera handiko itsasgora batekin batera txikizio ugari eragin zituzten Euskal Herriko kostaldeko herrietan, bereziki Bermeon, Zarautzen eta Donostian. Eta gaztetxoa zen, baina 1955 elurtea bizitzeare egokitu zitzaion. Gaurko egunez 1956an Euskal Herrian izugarrizko hotz denboralea hasi zen eta ia osorik elurpean geratu ginen gau hartan, hilabete inguru irauntzuen. Neurketa estazio askotan 0 azpiko temperaturak erregistratu ziren hileko ia egun guztietan. Gasteizen 0 azpitik 16,5 gradu, Iruñean 0 azpitik 15,2 eta hori egunero. Tira batzuetan zerutik elur malutak etortzen dira, besteetan euritantak, eta noiz edo noiz konfetia. Entzun ondo, 2002ko otsaiaren 2an, Intsumiso talde batek armadak igorritako dokumentuak konfeti bilakatu zituen Bilboko gobernu militarraren aurrean. Kontzientzia eragozpen mugimenduak deituta, aurreko egunean gobernuak hartutako neurri ospatu zuten, birziklagailu antimilitarista izendatu zuten paper birringailu erraldoiaren bidez. Armada profesionalaren porrota ospatu zuten horrela. Bezperan, intsumisioa despenalizatu zuen Espainiako gobernuak. Bai, 2002ko otsaiaren batean, Espainiako gobernuak nahitaezko zerbitzu militarraren eta ordezko zerbitzu sozialaren aurkako intsumisioa despenalizatu zuen. Mugimendu horrek iraun zuen urteetan, 10.000 gazte deklaratu ziren intsumiso Euskal Herrian. Postari zintzo horrek zer daka karpetan, amodio gutunik etzego giretan, militarren ohar bat bitxia beretan, bidali duen ari eramaio bueltan, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana, intsumiso egin naiz horixe dadana, aztu gabe guztioi musu handi bana. Nigarrez ari zara ama maite hori, ba omen nuen beste. Eta egun horretan bertan 2002ko otsaiaren 2an Euskal Herrian euskarazeko 10 kidek intsumisio kanpaina abiatu zuten Gernika Lumoko epaitegian. Adierazi zuten euskaraz hartatua izateko eskubidea erdietsi arte, epaitegiarekin zituzten harremanak bertan bera utziko zituztela. Asteburuan euskaraz bizi nahi dugu oihukatuz ekin zioten EHE Euskal Herrian euskaraz elkarretaratzeari. 200 euskaltzale inguru bildu ziren. Euskararen kontrako zapalkuntza salatzeko Pirinio Atlantikoetako departamentuaren Baiona
Iraganako egoitzaren aurrean. Ostegunean epaituko dituzte Euskal Herrian euskarazteko 4 kide. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatuz ekintza desobedientea burutu zuten iazko irailaren 27an. Zehazki Pirinio Atlantikoen departamentuak Lapurdiko hiriburuan duen egoitzako murruan euskaraz bizi nahi dut leloa margotu zuten. Nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, tatarara. Adi egongo gara beraz, ea zer gertatzen den ostegunean, eta bitartean bat egiten dugu leloarekin. Guk ere euskaraz bizi nahi dugu. Eta horritiraka Xilabako finala izan zen larun batean, eta bertan izan nintzen, beraz, bertako saioaren inguruko kontuak ekarreko dizkizuet. Oian esan, Zemakumeak Zientzian proiektuko koordinazio taldeko kiderekin hitz egingo dugu. Puri-purian tartea izango dugu, astelenero bezala, eta telesaiak eta pelikula gomendatuko dizkizugu. Eta Grammyen inguruan ere eriko gara, izue egot berri bat dago. Bai, baina ez gustokoa. Otsaiak biditu gaur entzuleok eta astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, Jaun Andreok, June Romateti barguren, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon! Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide bai gaur, akaso urteko dantzarik onena egin berri dugu entzuleok, naiz eta batzuk ez gaitu zuen ikusi, baina nik kontatzen dizuet. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1119 garrena du, goizak 10:20, otsaiak 2 eta gu 3 hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongitorri guztioi, bai, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Burning in your eyes, you look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night. 10:22 minutu eta gu txatera begira entzuleok. Hementxe egunon gaztiak, egunon kafezaleok, gorkak dio nire maite duta da, zederra den ikribar luzearekin zumardian hori bai leku ederra elkarrizketa egin, eta gero kafea zor didazu. Tolosako kafetegi batean. Men azalpenak eman barritu nik, nik gonbidatu nuen gorka kafe batera. Goiuri dantzan dabil, atzu erreserba egin hona faltzeko inauterietan. Ondari zara bai, leku askotan, jazta lekurik izango.
ona gaur eharra dantza. Galdu du norbaitek, arrazoi Inigo oso ona dantza, gaur rekor guztiak aportuta 50 puntuazioa, koordinazioa, gogoak, bikain, bueno. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah. Eta guk egunero bezala maite duten tarteari egin barriko diogu lekua gure saioaren hasiera honetan, eta Junior Romatiti Barguren zuri dagokizu, aste. Vale. Nere maite duta da, pasaden ostiralean eukinuen momentutxo bat edo esango dut. Nere ingurua orokorrean ez da asko kontzertuetara juten den inguru bat. Musika taldea baldin badago gustatzen zaiguna edo bai gerturatzen gehala, baina ez da normalean egiten dugun planetako bat, eta egia da ikusi genuenean pasaden ostiralean Mariak eta Esan Ezinek kontzertua zutela, sarrerak erosi genituela Donostiako kontzerturako, batik bat Esan Ezin ikusteko goga genuelako 3 lagunek, eta kontzertua oso politzi joan, iritsi zen arte abesti konkretu bat, nik esaldi bat tatuatuta daukadan abesti bat dena, nire lagun batentzat ere asko esan nahi duena, eta begiratu nion lagunari eta ikusten nuen nola begietan zituen normalkoak ateratzeko, eta gerturatu nintzen bere gana, batean ginen 3 besarkatuta eta 3 negarrez, eta hori da nire maite dutan momentutxo hori. Polita. Qué difícil escuchar. Hauxe Maria Amolategi, bidean hainbat proiektutan aritu ostean, azkenekoa Matilda izenpean, eta aurretik, dira Euskal Herrian aski ezaguna izan zen talde Beasaindarra, esango du. Joanen, abeslari izandakoa ere, eta bere bakarkako proiektu honekin, baina ondo inguratuta musikari onaskoak eta lenguan, nik ere bertan jotzen genuelako eurekin Esan Ezinekin, baukinuen aukera bera ikusteko, ezagutzen ditut gainera musikoak aspaldi, beraitako ia denekin jotakoa naiz proiektu batzutan eta besteetan, eta esan nire ere asko gustatu zitzaidan topatzea, eta ikustea berak ere topatu duela ez, bere bidea bakarkako proiektu honetan, eta jende mordoa bildu zen, ikuste senide eta lagunez inguratuta, egon zela kontzertuan, eta tira Maria Amolategiren diskoa, gure entrevista akustikoetan ere, laizter defenditzeko konpromisotxo hartu genuen, eta Antxon Sarasua bere pianistak, eta Mariarekin batera diskoa ekoitzi duenak, gure pianoa estrenatuko bakaso? Y ahora que hay que decidir y no viene todo dado, yo te pido que a mi lado Zein da zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta da Xarpa. Xarpa! Gure bizilagunaren txakurra. Gure bizilagunaren txakurra. Hemen gure bizilaguna irrati estudioari dagokionez. Hemen ondoko etxe bizitzan, dago gizon bat, eta gizon horrek dauka txakur bat. Eta txakurrak izan du Xarpa. Eta beltza, belarriak beti tente ditu, eta oso polita da. Eta zer gertatzen da, gizon hau elkartzen dela goizetan gozaltzeko, ni bizi naizen plazako taberna batean, jende gehiagorekin. Eta orduan elkartzen dira Xarpa eta Kanela izeneko beste txakur bat. Xarpa beltza eta Kanela da kanela kolorekoa. Bai, oso originala izena. Eta nahiko antzekoak dira biak, eta Kanela da lotxatiagoa. Xarpa da lotxagabea. Xarpak nahi duena da, zuri gosaritik erortzen bazaizu zerbait, berak egon nahi du hor prest, jateko. Da rumba bezalako bat. Eta orduan ikusten dut goizetan, batzuetan taberna berean topo egiten dugulako, edo bestetan besterik gabe plazan dabiltzalako bueltaka, eta goizero ikusten dut, eta hola, jada ezagutzen nau, eta goizero etortzen da kaso egitera. Eta gaur pentsatu dut, ai ama, ez diot inoiz maite duta eskaini Xarpari, eta Xarpak goizero kaso egiten dit. Xarpari bost axola, presarekin nabilen ala ez, ondo lo egin dudan ala ez,
irratira noan edo beste nonbaitera noan, berak goizero, kaso egiten dit. Eta orain kanela, lehen aipatu izot lotxatia zela, kanela hasi da guri ere jaramon egiten, eta eguna alaitzen didat, goiza behintzat, etxetik ateratzen naiz, eta hortxe etortzen dira gure gana, eta esaten dut, behidan ere egunerokotasunaren parte dira, eta txakurra hauentzako ni eren naiz, ez dakiten nor naizen, eta horrelako gozak, txakurra dira, baina, kaso egiten didate goizero, digute, eta... Xarpa eta kanela dira zure Fernandino? Bai, oida, xarpa eta kanela dira nire Fernandino. Fernandino entzuleok da Tolosako gizon bat, oso ezaguna, urtetan futbol giroan eta oso vinkulatuta egontzelako, oso lotuta. Egunero pasatzen dena gure laborategiaren kristaletik, agurtzen gaitu, eta agurtu arte bestela hor egoten da zain, eta baizu, nire ere ematen ditola poxata batzutan iluntzeetan ere, hemen lanean gabiltzala berandu xamar, eta pasatzen da, venga, etxeak ordu okezu, eta bastanteko grazia egiten dit. Del pueblo. Pero ahora no sé si eso está bien y te lo puedo comentar. He salido a caminar. Nire maite duta atzo gauean etxean bizi izan genuen momentutxo horri. Genuen gogoa, Imanol González Gurrutxagaren Anai film laburra ikusteko. Oraindik, gauzatxo pare bat falta zaizkio erabat bukatuta egoteko, baina tira, hemen gehiago edo gutxiago denoi egokitu zaigu film labur hori sufritzea, eta atzo gozatzeko ordua ere iritsi zitzaigun, ze prozesua luzea izan da oso. Eta tira, egin genuen, kedadizua etxean, Eneko, Imanol, Mai Gorostiaga, Goiuri, Janire Arantzabe, eta Seiok. Eta zer diren gauzak, Mai Gorostiaga pozok beti izaten dituela, bere Alicanteko lagun batzuk tarteka area joten denean egiten dioten, oparitxo bat, jaki batzuk oparitzen dizkiote, ark ere mendik eramaten ditu, eta aizue, noiz jan behar ditugu ze hauek, eta justu eginen pentsatzen igandean hau edo beste egitea. Eta Maik esan zigun, berarentzat oso egun berezia zela, ze bere aitak atzo 100 urte beteko zituzken. Eta, haren aite izan da neurri batean harentzat ere referente, inauterizale amorratua, Tolosako Berazubiko futbol estadioko kontxarjeak, edo zaintzaiak izan ziren bere gurasoak urtetan, eta izu, afari goxoa egin genuen, proiekzioa eta itzalditxoa ere, eta niretzat oso onki gara izan zen, proiekzioa bukatzerakoan, filmak ere baduelako Anai guraso aita lotura hoietan alako osnarketa bat, eta nola Imanol González Gurrutxaga eta Mai Gorostiaga aritu ziren hor, pixkat, komentatzen zer sortu zion bakoitzari, eta Mairentzako oso egun berezi izaki, pixkat, ukitu zuela, eta ukitu denok ukitu gintuen, denak antxe malkotan bukatu genuen, goxo, eta egia esan, maite ditut horrelako igandeak, eta maite dut, Imanol González Gurrutxagak amaitu duela bere laugarren film laburra, eta oso film labur sendo, eder, eta ona dela, eta espero dut entzuleok, zuek ere laizter ikusteko aukera izango duzuela. Tengo la cara y no siento nada, por favor. Baina badukat beste maite dut bat, Goiuri. Bota. Eski munduko gaietariko nenak egiten ditu Junek. Pasako didazu bat. Eta Junek gaur gaietak ekarri ditu, eta gaur egun luzea daukagu hemen, bigarren kafearen laborategian, eta nik uste dut gaieta hauek lagunduko digutela eguna hobeto igarotzen, beraz, maite ditut Juneren gaietak. Apunte bat, behintzat utzi bat Julenentzat. Bueno, ikusiko du. Behintzat. Bestela izkutatu ingo dut hortik. Zein da Julen, ez dugu txaguten. Julen, zein Julen? Atzo etzegoen Julen. Ez dakik guzinan. Atzo etzegoen Julen, atzo etzegoen June. Baina nik gaietak egarritut. Behintzat, kompensatzeko. Otra vuelta más. Que este invierno no pare. Por favor, una sola vuelta más.
Han dejado de ladrar los perros del pueblo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo goizeko 10:33 eta maite dut akatzean utzita eta gure txatean beste mezurik ez bada. Bai, aurrera egingo dugu gure hurrengo gonbidatua segituan aurkezteko. Urteen joana, denboraren zama, uragazia edana, guztion alana, hobetu zoraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure naia. Apur, nuntxi, arkua, hau da, gure patua, ikus, senti, gure naia. Moztu ditzagun ertzak, emandako ezetza. Sofia Jex Blaken ibilbidea kontatzera nator. Emakume gazteak J.J. Balfour irakasleari Edinburgoko Unibertsitateko Medikuntza Fakultateko dekanoari udako saioan medikuntzako ikastaroetara joateko baimena eskatu zionean hasi zen guztia. Bozkatu egin behartzela erabaki zuten. Ondorio estatu zuten ondoren baietz, emakumeak onartzea unibertsitatean, baina baldintza batekin. Emakumeak obstetrizia eta ginekologiara mugatu behar ziren. Denak ez zeuden ados noski. Irakasleetako batek, Robert Christensenek, materia mediko eta terapeutikoko irakasleak esan zuen emakumeen gaitasun intelektual eskaxak eta estamina maila bajuak, profesioa jetxiko zuela. Hala ere, pronostikoen aurka bere aldeko botoa lortu zuen Sofiak. Beti esnatzeak eta argitzeak zabaltzen ditu bidea. Baina hainbat ikaslek erabakiaren aurkako helegite aurkeztu zuten. Gizonei eta emakumei anatomia eta kirurgia berezita irakatsiko zitzaiela uste zutenez, Sofiarentzat bakarrik klase berezi bat irakastea zailegia eta garestiegia izango zela ondorioztatu zuten. Jex Blakey medikuntza ikasten usteko erabakia bertan bera geratu zen. Baina Sofia Jex Blakek bere lagun batek egunkari baten egiten zuen lan eta honako esan zion. Sofia, agian emakume gehiago izena ematen badute medikuntza ikastaroetan, ezingo dute zuen parte hartzea ukatu. Iragarki bat jarriko dute egunkarian. Esan eta egin. Segituan, 7 emakume medikuntzan matrikulatu ziren. Isabel Thorne, Edith Peachy, Matilda Chaplin eta Helen Evans ziren. Handik gutxira, Maria Anderson eta Emily Bobel elkartu ziren. Edinburgoko 7 bezala, ezagutzen ditugu. Gertakari hontatik asko ikas dezakegu. Batetik, ze zaila izan den emakumeentzat zientzia munduan lekua topatzea, eta bestetik, ze garrantzitsua izan den beti oztopo horiek gainditzeko elkartzea. Horixe egiten du emakumeak zientzian ekimenak. Aurten 10 urte bete dituzte. Ekimenak 2017an eman zituen lehen urratsak Nazio Batuen Batzar Nagusiak otsailaren 11 emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna izendatu ondoren. Ordutik, emakumeak zientzianek etengabeko bilakaera izan du eta horretaz hariko gara koordinazio taldeko kidea den Oiane Santzekin. Egunon, Oiane? Egunon. Bueno, nik kontatu dut Edinburgoko 7 historia eta topatu ditut hemen parekotasunak zuen proiektuarekin. Batetik esan dudan bezala, elkartzea oso garrantzitsua izan zelako kasu honetan eta zuentzako hori ere garrantzitsua delako, baina bestetik ikusgarritasuna bilatu zutelako eta horren ondorio hobekuntzak lortu zituztelako eta zuek ere horixe egin nahi duzue proiektu honekin, ezta? Bai, argi daukagu neskak zientzira gerturatzeko referenteak izan behar dituztela, eta referente horiek ezagutaraztea ezeko bide ezin hobea da emakumea zientzian, eta bai etxekoak eta bai kanpokoak erakusteko. 10 edizio, azkar esaten da, baina 10 edizio egin behar dira. Asko aldatu da proiektua hasi zenetik? Gauzak aldatu dira, baina oraindikan hainbat gauza lortu gabe ditugu. Zenbakik esan dute gorakadi jokatzela emakumeen presentzia zientzian,
baina liderartasun postuetan oraindik kosta egiten zaigu. Bertan egotea eta sartzen garenean benetan gure puntu horiek edo gure egiteko modua benetan aplikatzea. Marea bizia gara lelopean, Euskal Herriko 34 erakundek kolektibaren indarra nabarmendu nahi izan dute proiektu honetan ez da, baina marea bizia gara, irakurri dugu ez dela lelo hutsa, zergatik aukeratu duzu hau? Marea bizia gera sare bat, askotan gure kideak esaten bezala, tanta asko sosautako sare bat gera eta itxaso bat egiten dugu. Eta bizia, ez dugu sekula bukatuko lanean hori berdintasuna lortu arte zientzian. Indarrean gaude. Borrokan ari zarete eta oso ondo gainera eta borroka honek forma hartuko du otsailaren 3, hau da bihar hasiko den egitarauarekin. Programazio mardula osatu duzu ez? 70 jarduera baino gehiago, lan ederra egin duzu da. Bai, 34 entitate baino gehiago parte hartzen dugu, bakoitzak 2 edo 3 ekintza sortzen dituzte, eta imaginatu, aste hortan, 3 entitikan 11 arte denak jartzen ditugu. Astelehenetik igandera, 3 hiriburuetan nagusiki, baina herrietara gure mugitu gara. Beraz, atope gaude. Pasaden urtean ere zuekin hitz egin genuen eta gustatu zitzaigun elementuetako bat izan zen, adin guztietako publikoari zuzendutako jarduerak egiten dituzuela, ez? Ez zaretela mugatzen adin tarte zehatze batera eta horrek ere, proiektuaren eragina edatzen laguntzen duela. Aurten ere halaxe izango da. Bai. Pentsatzen dugu beti erreferenteak erakutsi bat ditugula gure gaztei, baina gure gurasoak, aiton amonak diren horiei ere erakutsi bat zaigu zientzia egiten, esperimentu batzuk egiten erakusten diegu, zenbait ekimenetan, eta agian berei izan daitezkela bereien hiloben referente zientzian hasteko. Beraz, iruditzen zaigu edozeinek ezagutu bar gaituela, edozeinek jakin bar duela zientzia egiten dugula emakumeok, egon bar garela gure postuetan, aldarrikatzen gure eskubideak eta horretan lanean gabiltza. Pentsatzen dut horretarako ikastetxeekin ere, harremana eduki beharko duzuela eta lanketa egin beharko duzuela. Nolakoa da ikastetxen harrera zuek jarduerak aurkezten dizkiezuenean? Izugarri onak. Gu adibidez kimika fakultatetik bertako berdintasun batzordeko budua naizena, egiten dugu elkarrizketa du zientzialari bat, eta Gipuzkoan zehar ibiltzen gara herri txiki guztietan, eta 38 talde aurkeztu dira ekimen horretara, eta gaina aurten mugaz ez talde pasa gara. Zenperera jongera, bai, gure apostua beti izan da zientzia eta euskara batuta dagoen horretan, eta aurten nahi genuen Gipuzkoatikan iparraldera begiratu, eta aurten iparraldeko ikastola badaukagu gurekin partaidetzak gure ekimenean. Beraz, hortxe guaz. Zeona, esan dudan bezala, etengabe eraldatzen, ez, edizio guzti hauetan. Egitarauari begirari naiz, eta ezin dugut dena aletu zen milaka gauza daude, baina esan beharra dago, eta entzulei esan behar diogu, emakumeakzientzian.eus webgunean programa topatuko dutela, eta zientzia esaten dugunean, zientzia bere alor guztietan esaten dugula, ze hemen denetarik topa dezakegu ez, emakume ingenieriak, esperientzia inspiratzaileak, hor botot jardueratako bat, abentura kuantikoa antzerkia, baino baita ere, ez dakit, zinema eta zientzia, Monika Beiok aurkeztuta, saiatzen zarete alor edo behintzat disiplina ugarira iristen, ez da? Horrik egiten du 34 entidade izateak, denetati daukagu, fisikariak, kimikariak, ingenieritzaileak, arlo guztietakoak, beraz, ikusten da ekimena ere edozein putotetik datorrela. Beste bat daukagu ere lan bate honetan, Donostiko arrokoak ezagutzea, geologa batekin. Beraz, edo zer gauza, zientziak gauza asko ditu, ez da bakarra zientzat.
Nei pena ematen dit jada nerabe ez izateak, ze nerabeentzako antolatutako itsasontzi batean dagoen laborategi zientifikoa izeneko bisita asko gustatu zaite, pena ematen dit benetan gaztegoa ez izateak. Segundu bat, badirudi seinalea galdu dugula eta segituan saiatuko gara hau berreskuratzen entzuleok eta jarraituko dugu. Dena da orlegi. Irabaoian esan telefonaren bestaldean dugu berriro Juri Bazpade uste dut galdera errepikatu beharko diogula. Bueno, ez dakit galdera zen, esaten ari nintzen, pena ematen didala nerabe ez izateak ikusi dudalako, itsasontzi baten laborategi zientifikoa nola den bisita gidatu hori oso interesgarria egin zaidalako hori. Ordea, itsasoaren egoeraren araberakoa izango da, ez da? Bai, jakina, itsasoa eta eguraldia ikusi behar dugu zerterakoa. Baina agian azikoi esan behar diegu, datorren urten eskaini ez nerabentzako bakarrik. Ezik eta publiko irekirako. Hori da, gustatu zaite ideia hori. Bestelako mai inguruak ere badaude eta oso ondo proiektuaren asmoak eta oso ondo barne biltzen dituena, interesgarri iruditu zaidana oso prestatu zure karreraren garapena, ze, azken finean hau da zuen helburu nagusia, inspirazioa ematea, beraien arloa zientziara bideratu nahi duten ikasle gaztei. Hori da, zeba beti igual pintxa dezakegu, doktoraltza egiten desunean irakasle izango zara unibertsitatean, baina hainbat gauza inditeke, zergatik ez enpresa bat egitea. Zure ikerkuntza egokia izan bada, etorkizuna baldin baduka, produktua sortu dezakezu eta zergatik ez enpresara. Beraz, nola egin eta hori, pixka bideratzeko ibilbide asko daudela, ez bakarra, ez irakaskuntza bakarrik, baizik eta beste hainbeste, eta horiek ere ikasteko. Batez ere, nintzako holako ekintza egiten direnean, ez ditugula bakarrikan begiratzen publiko orokorrerako edo gazteentzako edo nerabentzako, baizik eta baita ere guretzako, bai? Zientziariontzako egiten ditugun hainbat ekimenak, guretzako, gu sareatzeko, gu ezagutzeko eta gure ibilbidea erakusteko. Eta gero, egun hauen ondoren, zuen artean, zuk aipatu duzun bezala, saretzeko helburu horrekin, gero harremanak jarraitzen dituzu uztartzen urtean zehar? Bai. Hala ere guk ez dugu inoiz gelditzen, maten dugu, utxaiaren azte horretan agertzen garela, baina lehen urtean amaitu genuen proiektua ekainean, eta uztailan ja aurtengoarekin gabiltzan. Beraz, taldea biltzen gara, gainera, hausnarketa momentu bat izan dugu, eta benetan ikusten gure bilbidea, gure etorkizuna nondik joan behar duen, eta hortarako ere biltzen gara. 10. edizioko jarduera hauek otsailaren 11an amaituko dira, Donostiako Akoriumen egingo den ekitaldi batean, eta asko gustatu zaite informazioa bilatzen ari nintzela, aipatu duzuela, ekitaldi festibo batean. Hau da, hausnarketak bai, lana bai, baino jairako eta giro alaierako tartea ere izango duzue. Bai, hortarako zientzialariak beti prest. Gainera oso ondo montatzen den ekintza da, oso ondo pasatzen dugu, elkarrezatzen dugu, jende berria sartzen da, baita ere, sortu zutena emakumea zientzialariak, hori ere saritu eskerrak eman, eta hau ez dela, ekimen hau ez dela hil, baizik eta bizi-biziri dagoela, horregatik gara marea bizia, eta horri ikusten dugu festa horretan, 100 pertsona baino gehiago bilduko garen horretan egia dela.
gu gaudela. Bueno, guk jarraituko dugu ilargiak bezala mareari adi-adi. Urrengo ediziotan ere elkarrekin hitz egiteko aukera izango dugulakoan. Zorterik onena opa dizuegu egun hauetarako. Bakigu dena ondo joango dela, dena oso ondo antolatuta dagoelako eta besterik gabe eskerrak egiten duzuen, eskerrik asko egiten duzuen lanaregatik, ze oso garrantzitsua da bai guretzat eta baita datozen belaunaldientzat ere. Eta zoi eskerrak guri agotxa mategatik. Baita ere. Hartuko dugu bigarren kafe bate beste batean oian, eskerrik asko. Zuei, esker, aio. Oraintxe agurtu berri dugu, oian Sanz azken minutuetan, emakumeak zientzianen, koordinazio taldeko kidearekin aritu gara, eta goizeko 10:48 minutu ditugula, minututxo bat egingo dugu, Physis versus Nomosen babes estaldurarekin. Asteazken honetan gure elkarrezketa akustikoko protagonistak ere izango dira. Ongi zainuz eta tratatuz babes estaldura. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Yo la conocí en Miami, en Brickell. Ella sabe que aquí hay ticket. Quiere que yo se la aplique, que pa' casa la trafique. Voy a llevarte pa' PR, mami, pa' que veas cómo es que se perrea. Tráete a tu amiga si te gusta la idea. Dile que esta noche vamos a janguear. Qué rico la vamos a pasar. Aquí nadie se va a casar, pero tú te vas a querer quedar. Aprovecha que estoy soltero. Single, mírame mal, si quieres que te singa, te voy a llevar. Gaur, esan dizuet, ez dudala ia lorik egin. Esnatu naizela, ordu txikitan. Baina, ez da egun txarrena izan horretarako. Izan ere esnatu eta saiatu naiz lokartzen mugikorra hartu gabe. Baina, amore eman dut ez nuelako lortzen. Eta mugikorra hartu eta orduan ikusi dut, ara? Grammy sariak banatzen ari dira Estatu Batuetan, eta ordu aldaketarekin, ondo datorkit hau dena ikusteko. Azteko, alfombra gorriko lukak ikusteko, ze gizuen hiri hori asko gustatzen zaidala, sari banaketetan adi-adi egoten naizela, nola joaten diren jantzita izar handi eta ez hain handiak, baina, bestetik ikusteko zer gertatzen zen, ze bazegoen jakin mina Grammy sari hauetan zer gertatuko ote zen, entzuten ari garen Bad Bunnyk benetan irabaziko ote zuen urteko disko onenaren saria, eta horrela ea historia egingo zuen, ze ingelesez izan ohi dira urteko disko onenak. Otra Navidad en la que te pedí, otra Navidad que no está aquí. Feliz año nuevo, pero no tan feliz. Te
te dieron un beso a las 12 y no fui yo quien te lo di. Hace un año que yo estuve. Baina agian Grammy sarien bihar amunean nabarmentzekoena dena izan da esker honetako diskurtsoetan zer aipatu duten, zeinek zer aipatu duen, ze hori ere garrantzitsua da, zure erreferenteak historiako ze bandotan dauden jakitea garrantzitsua da. Thanks to God, I'm gonna say eyes out. San berra daukat, aiz kanpora. We're not savage, we're not animals. Ez gara basatiak, ez gara animaliak, humans and we're Americans. gizakiak gara eta amerikarra gara. Hauxe nolabait, Bad Bunnyren eskerritzaldiaren hasiera, baina zuzen eta ezpairik gabe, Trumpen politiken aurka eta aiziren politika migratorioaren aurka ere egin zuen garbi eta gogorentzun berri du. Hori da, etzen bakarra izan, esan behar dugu, Debit Irarmas Fotos diskoarekin irabazi duela urteko albumaren saria. Egia esan izendapen ugari zituen Bad Bunnyk, baina, bat zegoen kategoria horretan Justin Bieber, Lady Gaga, Sabrina Carpenter, Kendrick Lamar, ez zegoen hain argin horke irabaziko zuen, baina abesti honenaren saria ez du berak irabazi. Claro, ez zegoen izendatuta. Baina, abesti honenaren saria Billie Eilishek irabazi du Wildflower abestiarekin eta oholtzara igo zen bere anaia Phineasekin, bere anaia da bere ekoizlea eta laguntzen diona abestiak egiten, eta Billyk ere, aprobetxatu zuen tarte hori azken egunetan bere sare sozialetan egin duen bezala salatzeko Minneapolisen eta estatu batuetan orokorren gertatzen ari dena eta aipatu zuen Billie Eilishek inor ez dala ilegala lapurtutako lur batean. Eta zegit zer ditu, 5 hitz esaldi horrek, 5 hitz horiekin dena santzuen, ikusi zen publikoan jendea unkitu egiten zela, ez? Nobody is illegal in stolen land, eta esaldi horrekin, uste dut eragin zituela batzuei malkoak eta bestei pentsatzen dut zer pentsatua edo eragingo ziela, beraz bai ondo aprobetxatuta une hori, etzen bakarra izan, ni oso pozik nago Olivia Dean asko gustatzen zaidalako, badakit Iraia Kambrari ere asko gustatzen zaiola, eta Olivia Dean zegoen nominatuta artista berri onena saian, eta berak irabazi zuen, esan bezala ni pozpozik nago, eta irabazi zuenean esan zuen bera hortzegoela, bere, ez dut gogoan esan zuen bere aitona edo bere amona, ez dakit, badakit zela bi belaunaldi gora, baina ez dakit amona edo aitona zen, eta esan zuen, ni hemen nago, aitona edo amona, migranteak zirelako, ezta? Eta hori ere nabarmendu zuen eta aipatu zuen, ez garela, uste dut esan zuela, ez gara ezer bata bestea gabe, eta polita iruditu zitzaidan, eta modu sotilean baita, agian, ez dakit Bad Bunnyren fuck eyes edo eyes out hori baino, sutilagoa, baino historia bat kontatuz baita, haizu, migrazioaren ondorion inguruan, eta gustatu zitzaidan, eta uste dut, garrantzitsua dela, holtza erabiltzea horretarako, ez dut hainbeste konektatzen Jelly Rollekin, berak uste dut country sailean edo irabazi duela, ez da hain ezaguna hemen Beautifully gurean. Broken lanarekin, bai. Bai, eta countryn, ez da? Uste dut bai, hori da, country diskonena. Bai, country garaikide album honena. Sail honetan izaten dira hemen uste dut aztertuko ikusiko genukela diskurtso fededunenak edo jainkoa gehien aipatzen dutenak beti country saian izaten direla, eta gizon honek aprobetxatu zuen saria irabazi zuela esateko aldarrikapen erlijioso bat egin zuen, baino esan zuen Jesus denona izan daitekela, denok izan dezakegula harremana Jesusekin, eta Jesus ez dela alderdi baten
menpe dagoen zerbait, eta hor ere oso erlijiotik jota, eta oso, niregatik urrun dagoen diskurtso batean, baina aprobetxatu zuen, niretzako uste dut oso argi utzi zuela, esateko, zu izan zaitezkela fededuna eta demokraten aldekoa, hau da, alderdi errepublikanoak ez duela zertan fedea berea den zerbait bezala erabili, ez? Eta beste modu batera eta beste puntu batetik baino egin zuen baita aldarrikapena elkartzekoa eta bitxia. Yo salí de ver. La gente se emocionó, abuela haciendo TikTok. Y ahora qué vamos a hacer, el Tiny Desk me jodió. Si yo no sé ni cantar. Beste saridunetako bat, hause Catriel eta Paco Amorosoren papota izan zen. Bueno, album latino onenaren musika alternatibo edo rock musika latinoaren album edo disko onenaren saria jaso zuten eurek. Eta diskoari nolabait zentzu ematen dion, izen ematen dion kantutako bat hausi. El futuro pinta mal. ¿Cómo se dice? Fucked up, I think we fucked up. No hay nada que hacer, soy un impostor. No nos van a creer que somos lo mejor. I think we fucked up, síndrome de impostor. Who the fuck even are you? Demasiada presión. Eta beste une horrela barregarria izan zen, Lola Youngek Messi abestiaren sortzaileak irabazi zuen pop solista, pop bakarlari modura interpretazio honena, horrelako zerbait izena du, badaude mensail batzuk, sekzio batzuk, ez dakit oso ondo nola izena duten, baina, bueno, pop bakarlari gisa egindako lana txalotu zioten Lola Youngi, berak Messi abestia egin zuen, hemen entzun izan dugu askotan gogoan dut inigo behin kanpoan zela, ez dakit darienen edo nondik zebien eta ipatu zigun naizuen, Messi jarri alduzu ez, hemen ere entzuten ari gara abestia hau eta bai, nahiko viralizatu zen, eta grazioso izan da, ze abestian aipatzen du Lola Youngek, bera dala horrela narratxa, eta gaizki hitz egiten duela, eta inoiz ez dela nahikoa, eta igozen oholtzara, eta nahi gabe, irain bat bota zuen. Eta nola Grammyak telebistaz botatzen diren berez ezin dituzte irainak esan, ze gero zentsuratu egiten dute, eta, bueno, erabat koherente Lola Young bere pertsona, bere obrarekin. You know I'm impatient, so why would you leave me waiting outside the station when it was like -4 degrees and I get what you're saying. I just really don't want to hear it right now. Can you shut up for like once in your life? Listen to me. I took your nice words of advice about how you think I'm gonna die lucky if I turn 33. Okay, so yeah, I smoke like a chimney. I'm not skinny and I pull a Britney every other week. But cut me some slack. Who do you want me to be? 'Cause I'm too messy and then I'm too fucking clean. You told me get a job and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect. Lola Jaunen Messia bentzuten, jarraituko dugu oraindik badaudelako beste sari batzuk aipatzeko eta polemikatxo batzuk ere bai, batez ere Karin Leonen aldetik ere, hor Pepe Aguilarrekin, bueno, badalako zerbait, baina azken ordukoaren bila egin bar dugu segituan salto, Bilboko estudiotara goaz, Itxaso Leon lankidea, antxe prest dugulako azken ordukoa gurera goizeko 11 eta minutu bat ditugun honetan, pixka bat atzeratu gara, baina pres gara arekin izateko. Itxaso Leon Kariaga, egunon? Kaixo, egunon eta astelenon. Kontatuko dugu Guardiako epaileak espetxera bidali duela joan den ostiralean atxilotutako 55 urteko emakumea. Ustez bere bikotekidea 77 urteko gizon bat Bilboko Uribarri auzoan partekatzen zuten etxebizitzan hiltzeagatik. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko iturriek jakitera eman duten informazioa da. Bikotearen etxebizitzan izan ziren gertakariak Mauriz Rabel kaleko 12. atarian eta ustezko egilea atxilotu zutenetik dago Basurtuko ospitalean, Bilbon. Guardiako epailea igande honetan joan zen ospitalera eta deklarazio hartu ondoren behin-behineko espetxealdian sartzea erabaki zuen komunikatuta eta fidantzarik gabe. Alta eman ondoren emakumea espetxera eramango dute. Bilboko instantzia auzitegiko instrukzio atalak bideratuko du ustezko giza hilketa delituaren prozedura aipatu iturriek zehaztu dutenez. Eta gogora ekarriko dugu gaur goizean ere aipatutako kontu bat, Zumaiako Estaños Matiana enpresako langileek lan uztea eta mobilizazioa deitu dutela
ordubete barru astelen eguerdi honetako 12etan, ostiral arratsaldean lanistripoan hil zen kidearen heriotza salatzeko. Bertan izango dira LAB, BSK, Steilas, NHID eta 3 sindikatuak. LAB sindikatuak salatu duenez, enpresak langile migratu eta prekarizatuak baliatzen ditu lan arriskutsuak egiteko. Sindikatuaren arabera, enpresaren politika da prebentzio araudiaren aplikazioa impunitate osoz saiestea eta ondorioz azken urteetan hainbat lanistripu larri salatu behar izan dituztela adierazi dute. Esan bezala, ordubete barru egingo dute elkarretaratze hori. Eta informazio praktikoari dagokionez, uneotan errepideetan azken orduko albisterik ez badugu ere gogora ekarriko dugu Bilboko Aldirietako C1 linearen zerbitzua etenda dagoela Santurtziko eta Barakaldoko geltokien artean goizetik. Azpiegituran izandako matxura baten ondorioz Renfek bere komunikazio kanalaren bidez jakinarazi duenez. Hala, Santurtzitik Barakaldora edo Barakaldotik Santurtzira doazen tren guztiek desertu Barakaldo geltokitik hasi eta amaituko dute ibilbidea. Renfek adierazi duenez, autobus zerbitzua jarri dute alternatiba gisa bidaiarien mugikortasuna bermatzeko. Gainera, Renfeko hartarazi du C4 lineako, alegia Bilbo-Balmase arteko trenek 15 eta 30 minutu arteko atzerapenak izan ditzaketela gurutzatze denboren aldaketagatik eta ibilbideko abiadura mugengatik. Hori oraingoz kontatzeko genuen, ordubete barru gehiago. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta eguerdiko 12etan informazioaren ariari helduko diogu berriz ere hementxe naiz irratian, baina Lola Jaunen Mesiari ginen entzuten? Don't get the hint, I'm not asking for pages, but one text or two would be nice, and please don't pull those phases when I've been out walking. Goiuri, zuk segin ina duzunean Karin Leonen pixkat egon dela aipatzen da, eta nango digu. ¿Cómo estar sin ti? Que me olvidé. Bueno, hemen badago, musika mexikar, eta tartean musika tejanoa ere sartzen da. Bueno, hor mexa kulturaren baitan edo. Bueno, badakizu, Texas bera ere Mexiko izan zela hainbat urtetan, eta azkenean estatu batuek nolabait anexionatu edo lapurtu zuten espazioa dela, eta hor badagoela kultura nahasi bat, eta Texasen mexikar ugari bizi dela, eta bueno, horrek nolabait egiten duela, kultura arteko influentzia horretan, Grammy hauetan, nolabait talde berean sartzea. Eta, bueno, Karin Leonek irabazi dumen garaipena, hor bazegon Fuerza Regira, bazegon Grupo Frontera, bueno, hainbat talde, baina, palabra de tos seka lanarekin irabazi du berak. Eta, eskerrak ematerakoan, hainbat artista eskertu ditu eta onartu du, izan direla, nolabait, bueno, hainbat belaunaldi entzate erreferente. Batez ere Jose Alfredo Jiménez aipatu du Pedro Infante, aipatu du Javier Solís, eta baita rockaren destizar batzuk, Freddie Mercury, Michael Jackson, eta eta, bueno, aipatzen zuen, erreferente mexikarroiek, egin zutela, eta sortu zutela bide bat, ez zutela imaginatuko gaur egun ere eurek oraindik jorratuko zutena, baina polemika piztu da, ez duelako hor nolabait aipatu, Aguilar familia, eta hor badago Angel Aguilarrekin, gainera, ez gogoratzen duzen, baina Angel Aguilarrek kantatu zuen La Lloronaren oso bertsio berezia Grammy Latinoetan, eta hor egin zen pixkat ezagun, nik uste artean oraindik 19 urte zituela. Bueno, haren familia, Pepe Aguilar, bere aita, eta, bueno, bere aiton amonak ere, Antonio Aguilar, Flor Silvestre, badaku, olako mexikar kulturako, familia garrantzitsu horitakoa, eta duela ezain beste, Angel Aguilarrek orain 22 urte ditu. Santzuen, gaur egungo abeslari mexikar guztiak Aguilartarren ondorengoak zirela, eta Aguilartarrek zabaldu zutela bide hori. Eta hor ere kritikak eta bizpixkat izan zuen, pentsatuz, bueno, zure aitona, izan daiteke, Antonio Aguilar izan daiteke, Mexikoko musikaren handi horietako bat, baina beste, izen asko daude, nolabait, Mexikoko musika tradizionalari, Euskal Herrian hainbeste ezagutzen dugun musika horri, nolabait, bidea zabaldu diotenak, eta, horre gontzan pixkate nahiko bif giroa, eta justu,
Karin Leonek atzo gramia jaso eta bere hitzaldian, o bere esker mezurretan, ez ditu aipatzen Aguilartarrak, eta bai, hori ez, Jose Alfredo Jiménez, Pedro Infante, pixkate beranduagokoa da, baina nik uste izarra handi horien artean Juan Gabriel bera, eta, ondo hor polemika, eta ez du argitu oso sutila izan da, ze ez du kritikarik egin, soilik, izen bat aipatzea saiestu du, eta uste dut hor badagoela bif puntu bat, eta desente komentatu dena. Karin Leonen eskutik bide batez, lehen aipatu dugu, Lola Jaun, Europan bira egingo du jabete hauetan. Bai, Parisen izango da ekainean. Bai, zer moduz baten den, irailean holtza gainean konorte gabe geratu zen, eta bira bertan bera utzi behar izan zuen, atzo nik ez dut aurretik beste agerraldirik ikusi, baina atzo ondo zegoela zirudien eta biraren datak berrantolatu ditu, eraz, espero dut, eta pozten naiz, ondo baldin badago, eta susto txiki bate besterik etzela izan, eta bai, pozik, ederra sustoa hor holtzan erori egin zen, eta bueno, berriro martxan balin badabil, gu pozik. Esan duzu bira ez da, baina oso garrantzitsua Bad Bunnyk urrengo igandean daukan hitzordua. Super Bowl, badakizue dela mundu mailan ez da ekitaldi ikusiena, baina uste dut top bostean edo horrelako zerbait dagoela. Futbol Amerikarraren ligako finala, uste dut dela, oker ez banago, eta badakizue, ez badakizue kontatuko dizuet, urtero, atxeden aldian, partido horren atxeden aldian, kontzertu moduko bat eskaintzen duela artistaren batek, eta sekulako orea omen da, entzunen aurreko batean, ez dutela ordaintzen, honengatik. Ez dela hainbesteko orea aztu izatea, ez dutela ordaintzen. Hori da, ez dagoela, zuela jendeak diru truke egiten, eta gainera uste dut, dirua galduz, ze produkzio aldetik eta sekulako gauzak antolatzen dituzte, azkeneko urteetan oso ospetsuak izan dira Rihannak egin zuen duela urte batzuk aurdun zegoela, Beyoncék ere egin zuen eta Destiny's Childeko beste bikideak atera zituen holtzara eta sekulakoa izan zen, Bruno Marsek ere egin du, Jennifer Lopezek eta Shakirak elkarrekin egin zuten, hor ere polemika egon zen, gero Jennifer Lopezek esan zuelako, artista guztiek bakarka egiten dute, eta nola gu abeslari latinak garen, elkartu egin gaituzte, hau da, abeslari txuri bat egiteko, bi abeslari latindar jarri gaituzte, horrelako zerbait aipatu zen, eta urten, Bad Bunnyk abestu behar du, eta hasieran iragarri zutenean, kritikak egon ziren, kritikak beti daude, urtero daude, esan, baina, askok aipatzen zuten ea Bad Bunnyk hori merezi zuen, ala ez, eta nik uste dut, hau ez dela neurtzen sariekin, baina Grammietan gertatu dena ikusita, aizu, musikan lan egiten dutenek ikusi badute merezi duela Bad Bunnyk egin duen albumak eta ona dela eta ondo dagoela eta izu txaloak merezi dituela, horrek esan nahi du Super Bowlen atxiden aldian abesteko ere, aizu, bere postua egin duela Bad Bunnyk eta ondo egingo duela, ikusiko dugu, nola egiten duen, ze iruditzen zait horrelako ekitaldietan egoten dela pixka bat patriotismoaren gorazarrea, ez? Finala da, ligaren finala, eta hementxe gaude, eta bi talde, baina oso estatu batuarra da dena, oso hangoa, eta horratxeen aldian, Bad Bunnyk aprobetxatzen balin bodu baita horrela zaplasteko batzuk, edo horrelako speech anti-Trump, edo horrelakoaren bat egiteko, baina nola hartzen duten hango futbol zaleek, ez dakit, ez zait iruditzen niri espazio seguruena, pixka bat establishmentaren kontra egiteko, ez? Ez dakit zer gertatuko den, ez dakit zer egingo duen, baina tira, ikusiko dugu
ikusiko dugu, datorren igandean da, esan bezala. Ez dakit inogozuk Grammy sarien inguruan besterik duzun, nik aipatu nahiko nuke Sabrina Carpenterrek Man Childen horrelako ikustaldi izugarria eskaini zuela, sekulakoa izan zela. Egon ziren niretzat gauean horrela bi ez dakit nola deitu, bi aktuazio kontrajarri. Batetik Sabrina Carpenterrek egin zuelako sekulako horrela abesti honen erakustaldia aeroportu batean egongo balitz bezala, eta jarri zituen atzean bazegoen aeroportu bat eraiki zuten oholtzan, eta jarri zituen dantzan antzeuden guztiak, eta bestetik, handik minutu batzutera Justin Bieberrek abestu zuen kaltzontziotan, besterik gabe, oso bertsio berak egin nahi zuen intimoa, oso stripped down esaten den bezala, eta zentzu guztietan izan zen stripped down, ze galtzerdiak eta kaltzontzioak jantzita egin zuen bere jukon abestu zuen, eta izu, aipatu berdi dizuet, niri biak gustatu zitzaizkidala, ez dela, zaitala iruditzen bata bestea baino hobea denik, Justin Bieberrek eskaini zuena izan zen, bere ahotsa eta gitarra eta oso modu intimo eta soilean oso polita, baino Sabrina Carpenterrek baita, Man Child abesti honekin eskaini zuena izan zen showa, argiak, esan bezala aeroportua, dena zoragarri, eta aizu, biak daude ondo. Why so sexy, you so dumb, and how survive the year so long? If I'm not there, it won't get done. I choose to blame your mom. Man, child, why you always come running to me? Fuck my life. Won't you let an innocent woman be? Never heard of self-care. Half your brain just ain't there. Man, child, why you always come running? Taking all my loving from me. My boys playing hard to get, and I like my men all incompetent, and I swear they choose me. I'm not choosing them. Amen. Amen. Entzuleo goizeko 11:15 minutu. And I like my men all incompetent, and I swear they choose me. Eta bagoaz aurrera estatu batutako Grammy sarietatik askoz gertuago bizi ditugun sariketetara eta lehietara, eta tira horrengo minutuak egingo ditugu Xilabaren inguruan, eta baren garai eta finalisten artean hizketan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Udazkeneko astoak bezala, dantza batean sartzen gira, klik baten moduan doa, izenik ez, gauzarik ez, joko bat da. Ikusten ez diren hari guziek, sortuko dituzte dantza guziak, goxoak ala bortitzak, heldu diren mugimenduak. Iritsi zen larun bata, euritsu, haizetsu eta hotz pixka batekin, baina Donibane Loitzunen eguraldiak ez zuen garrantzia handirik askorentzat. Lauterdietan ireki baizituzten jaia lai frontoiko ateak, eta eguralditik babestuta gelituko ziren, ilara luzea osatzen zuten bertsozaleak.
Pixkanaka hasi ginen sartzen eta tokia bilatzen. Aulkiak gainezka baitzeuden. 11 euskalki entzun zitezkeen hilaren artean, bakoitzak bere favoritoaren aldeko hitzak esanez eta gogotsu. Eseriz joan ginen, eta 5 jo zutenean jarri zuten bertso saio askotan entzuten dena besti bera, eta hasi ginen denak erritmoan txaloka. Aritz Bidegain gai jartzailearen atzetik igo ziren oholtzara 6 bertsolariak zozketak agindutako ordenean. Maialen Artzaius, Irantzu Idoate, Aitor Serbier, Elisabete Txandi, Biden Artetxe eta Maian Etxoperena. Txalo artean jaso genituen eta agurren garaia iritsi zen. Maialenek Donioan Eloizuneri kantatu zion eta argi esan zuen txapela eraman nahi zuela. Irantzuk entzulei kantatu zien. Aitorrek etxeko ekeinu bat egin eta entzuleen barnean dardara sortzera zetorrela esan zuen. Bestetik Elisabetek txikitan bere buruari egindako promesa kontatu zigun. Xilabako finaleko holtzan egon nahi zuela. Mirenek aldarrikeapenerako tartea hartu zuen, eta azkenik Maianek txapela eta makila lortzera zetorrela kantatu zigun bertso eder honekin. Atxaldeon xilaba, badaukat hainbat poz, bizitza pasa ondotik, konfiantza galtoz, nita nere burua jarri gara ados, bide lagun ideia zale eta ahots, nita nere burua jarri gara ados, txapela eta makila lortzeko presgatoz. Bertsoz bertso hasi zen saioa berotzen, lehenik binaka 8 handian kantatu zuten, batzuek euskararen egoeraren inguruan, urrengoek Venezuela izan zuten ardatz eta azkenik kanboko lurren bueltan aritu ziren. 8 txikian kantatzeko unean, gaiak alaiagoak izan ziren eta Maialen eta Elisabet bi langileren paperean jarri ziren kantuan. Ondoren Irantzu eta Mirenek arraun talde bateko bikideren papera hartu zuten eta azkenik Aitor eta Maianek meditazio klase batera eraman gintuzten haien puntuekin. Txalo eta barre artean egin genuen 8 txikietako tartean aurrera. Jarraian puntuka kantatzeko unea iritsi zen eta eserita zeuden ordenean kantatu zuten. Azkenik ganbarakoen aurretik 10 txikien tartea heldu zen. Drogazale batzuen papera hartu zuten Maialen eta Mirenek eta elkar laguntzearen promesa egin. Maiane eta Elisabet bikote terapiara joatea erabaki zuen bikotea izan zen. Irantzu eta Aitor aldiz parke batean eserita zeuden 80 urteko lagun batzuk izan ziren eta damuen inguruan aritu ziren. Urteen joanean haze perspektiba izan nuen zurekin lotzeko desira. Damuak barrenetik usteldu nautira, baina heldutakoan plazaren erdira. Orain kontsolatzen naiz bilobei begira. Ganbararen txanda iritsi zen, irten ziren 5 bertsolariak eta Maialen gelditu zen oholtzan. Nik esan behar dut ganberara joateko sarrera irteraren ondoan negoela eta anigaro ziren, bakoitzak aurpegian sentimendu ezberdinak erakusten zituen, eta besteak beste ikusi genuen Irantzu Idoate atearen zaintzan zegoen Josu Txoperena besarkatzen, berekin prestaketetan aritutakoa baita, eta lasaixeago egin zuen aurrera. Ganberan gaia ondorengoa izan zen. Gaur lehen aldiz aitortu diozu zure buruari ez duzula arrazoi. Eta ondo pentsatu ondoren kantuan hasi zen Maialen. Ezteren zubin nere txokoan pasadut bizi ederra baserri on bat eraman dugu
bertan ni nintzen liderra. Gure kabalta, gure baratze, ez da izan lan alferra, baina urtek ze gerra, orain ez dut nik kiderra, naizta nahastu izenak eta gure etxeko bazterra. Hilabetetan pentsatu izan dut, hau etzela altzeimerra. Hilabetetan pentsatu izan dut, hau etzela altzeimerra. Maialenek 3 bertsoak amaitu ostean jarraian Irantzuk baztertuta den neska gazte baten tokia hartu zuen eta kantuan gurasoekin dituen elkarrezketak eta bere buruakin dituen borrokak kontatu zituen. Beti ez dira ongi konpontzen, burua eta gorputza. Nekez daiteke indarrik gabe, norbera aurrera bultza. Ta pentsatu dut naizta zaila den, aurkitzen minen hizkuntza. Joan nahi badut goruntza, beldurrak ditzadan usa, ejanen dut enaiz untxa. Norbere akatsak onartzea da, aintzinatzearen funtsa. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Irantzuk amaitu ostean Aitorrek Euskal Herriko iparraldeko militante baten puntutik abestu zuen eta jarraian Elisabetek armagintza enpresa bateko langilearen burua usteak kontatu zituen bere ganbarakoan. Mirenen 3 bertsoek torturatua izaten ari zen pertsona baten bizipena kontatu zuten eta Maianek ume garaira eraman gintuen bere anaiarekin liskarra izan zuela kontatuz. Gai ezberdin eta potoloak landu ondoren buruz burukura norrelduko jakin behar genuen eta urduritasuna nabarmena zen airean. Baina puntuek ziotenaren arabera, Maialen Artzaius eta Maianek jarraituko zuten kantuan. 3 lan egin zituzten, 6 motzean lehena eta 10 handian bigarrena, igerilekuko aldageletan elkar begiratzen duten gaztetxoen inguruan kantatu ondoren, libertimenduan dauden 2 hautetxe izan ziren. Hausnarketarako tartea izan zuten eta baita publikoa barrez jartzeko ere. Baina ondoren Maianek holtza utzi behar izan zuen ganbararako bidea hartzeko. Esan bezala, Josu Txoperena Maianeren anaiak zaintzen zuen atea eta besarka destu baten ondoren utzi zion igarotzen. Maialen Artzaiusek abesteko aritzeek honako gaia eman zion. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. Esaldi horiek esan eta Maialen bertxotan hasi zen. Kontatu zigun bere gurasoek gezurra esan diotela eta ez dela haien aurra. Haserrea abiatu zuen bidea baina barkatzen amaitu zuen. Txalo zaparrada batekin hartu zuen bere tokia eta heldu zen holtzara Maiane. Bere birraitonaren ADN-a aurkitu zutela kantatu zuen eta 3 bertsoetan sendo aritu zen. Horrela amaitu zuen lehen bertsoa. Aldi berean sentitzen ditut poza, tristura eta pena. ADN-a aurkitu dute gure birraitatxirena, 36. urtean anzturan utzi zutena. Dena jokatua zen eta txapela eta makilla etxera nork eramango zituen jakitea bakarrik falta zen.
Eta jakingo duzuen moduan eta sarreran aipatu dugun moduan, Maiane Txoperenak jantzi zuen txapela. Zutik jarri zen entzulegoaren zati handi bat txaloka ospatzen zuten bitartean. Amaiera heldu zen eta agurren bidez bakoitzak bere buruan zuen guztia atera zuen. Entzun dugu sarrera Maianek eskertu ziela aurretik bidea egin zuten emakume guztiei. Eta neri bereziki gustatu zitzaidan bat Miren Artetxek bere lagun eta ingurukoen txalo eta oihu artean amaitu zuen saioa horrela. Aupa Maiane aze txapeldun, lagunta bertxokidea, gure hizkuntza zergatikote, da zure ala nirea, zuzenkeria purutasuna, dira beldur baten oihartzuna, ez dira norabidea. Gurea ez da bide zuzena, hauxe da adibidea. Hanka sartzeko, arna sartzeko, nahi dugu eskubidea. Imperfektuak bekatorosak, altxa ditzagun gure ahotsak, ta egin dezagun bidea, okerra bezain librea. Hau guztia amaitu zen, larun batean itxi ziren jaialaiko ateak eta atzo eguerdi aldera aprobetxatu nuen nik Irantzuri zorion mezu bat bidaltzeko saio ederra egin baitzuen eta gainera 5. postuak eman baitio Euskal Herriko txapelketan parte hartzeko txartela. Horrez gain aprobetxatuz eta kontuan izanik astelenean gurean izan zela gaur goizean galderatxo batzuk egiteko aprobetxatu dut eta lehenik galdetu diot kantatzen hasi baino leheneko sentsazioen inguruan. Eseri ziren unean bere buruan zer zen. Bai, egan, astea pasa nuen aski urduri eta sufritzen, baina larumateko eguna iristearekin uste lasaitu nintzela eta gogotsu nintzela oroak. Eta egia da, hori, abiatu ginenean jaialaian sartzeko kriston agera sentitu ginuen, 5 minutuko txalo zapagada batekin hasi zen saioa, eta horrek motibatu gintuela denak uste dut, eta behin kantuan hasita, hori lehen aguja eta gero lehen ariketarekin, aski ongi ikusi nuen ere burua, eta hortik aintzina erabaki nuen gozatzea txaldea, eta aliketa ongien eginez, baina hori batez ere sufritu gabe hori ere transmititzen zaiolako entzuleari, eta hori ejan didatenez lortu dut transmititzen senditzen ari nintzen poz hori, beraz ongi. Saioak aurrera egin zuen, ez? Eta aipatu dut eta entzun dugun bezala Ganbarakoaren atalean gai gogorra hautatu zuen Irantzuk eta honen zergatiaren inguruan ere galdetu diot. Bai, Ganbarakoarena aipatu diat ere bai hainitz, naia da banaizela ariketa horren zalea berez eta normalean hunkitzen nauten gaiak lantzeko erabiltzen dudalako. Eta da Ganbaran nintzenean egon naizela pixka bat pentsatzen, ze gai zetorren eta pixka bat osasun mentalaren gaitik tiratzen alba nuen, hortik nahiko nukela. Aski hurbileko gaia zaidalako eta nahiko bagnetik kantatu dut, baina hori, gustora horrekin ere bai, nahi nuelako hortik kantatu eta gainera erantzuna sumatu dut eta horrekin pozik. Eta gustora sentitu nintzen amaitzean egeran jagin nintzenean, 2. bertsoak plaza lehertu zuen, entzunituen oihu, txistu eta txalo hainitz, eta nintzen aski kontziente, ariketa ona egin nuela, baina gainera gera hori jasotzeak on egin zidan, uste dalako ere batzela
bertsoekiko bertsoei agera bat, baina aitortza bat ere ezagutzen dautenen partetik agian egindako bide guztiari eta kontziente izan da ere izango zela nire txapelketako azken ariketa borobiltzearen sentsazioarekin. Irantzuk saio ederra egin zuen eta esan du poztasuna transmititu nahi zuela eta pozik ikusi genuen txapela Maianek irabazi zuen momentu horretan. Gainera esan bezala Euskal Herriko sarrera ere lortu zuen Euskal Herriko txapelketarako eta ea zer dioen horren inguruan. Maianeren txapelarekin uste dut denak postu girela. Kriston saioa egin zuen hasita buka Maianek nire ustez. Hasieratik biziki ongi kokatua eta transmititzen segurtasun handia eta gero buruz burukoan ganbaratik bueltatu zenean egin zuen nik uste agian finaleko sariketarik onena eta horrekin askiagi gelditu zen niretzat behintzat berea izanen zela txapela. Eta hori, maila personalean aprezioa izateaz gain, bertsoari gisa egin duen lanaren gatik silaba guziontan, superpozik. Eta nire burua ongi, egia egan gustora nintzen egin nuenarekin, arantza batzuk ere banituen, ariketaren batean, ez erabat gustora, baina oroak ongi, publikotik ere komunera jo naizena momenturen batean hori da erasi zaidana, eta ikusten nuen ere burua Euskal Herriko txartelerako postuan behintzat bai. Gero beti sortzen zaizu zalantza, eta horreko nintzen atzean pixka bat terapia egiten, seigarren banintzen, eta deus pasatzen, gozatzen nuela, utzi nuela niretik, eta etzela hor mundua bukatzen, baina azkenean 5. txartelarekin biziki kontent, Euskal Herrikoa etorriko da, orain deskantsoa hartuko dugu denek, baina aukera polita da uste dut Euskal Herriko oran kantatu alizatea eta hori baliatzera ere bai. Aurten ez gara bertso saio faltan izango, Euskal Herrikoan egoan izango baitugu, baina hori txapelketa da eta horrez gain gogoratu entzule bertso saioak asteburu askotan gozatu daitezkela plaza askotan eta ez txapelketetan bakarrik. Abiatzen badago beti Bai, June, eskerrik asko egin diguzun laburpen honengatik. Haze bertsoaldi ederrak, utzi zizkiguten bai Xilaban eta baita, aurreko beste lurraldeetako finaletan ere. Eta ez soilik finaletan, gero soilik oroitzen ditugu agian finaletakoak eta tartean beste saioetan ere haze bertsoaldiak eskaini dizkiguten bertsolariek, baina esan duzun bezala ni mezu horrekin geratzen naiz, finala zaratago bertso ere badago, eta bai, guk behintzat, nik askotan nabari detelako, ez, finala Euskal Herriko txapelketa bera, finala pasatzen da, eta finala ondorengo plazak bai betetzen dira, baina hortik urte betera berriro plaza horiek ikusiko dituzu beti gauden pertsona hoiekin, ez, nik badaukat beti hoi hartzungo lehen saioa da urtarrilaren lehenengo igandekoa, eta hor nabari da pila bat noiz dagoen jende gehiago eta noiz gutxiago, eta txapelketek asko baldintzatzen dute hori. Eta esan bezala, hori, saio hauek direla bertso bazkariak, direla jaietako saioak edo plazan dena delakoagatik daudenak, gozatzeko modukoak direla ere. Bai, noski.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm stopping when it comes to this, I guess we're in time. Astelenero puripurian tarte egiten dugu, eta astelenero Harry Styles abeslariaren zinema abestia entzuten dugu, sekzio honi hasiera emateko, baina jendea haserre dago Harry Stylesekin, Jendea dago oso haserre. Ze uste dut bere bira iragarri duela eta sarrerak $800 edo horrelako zerbait jarri dituela, eta uste dut dagoela jendea orola dago jendea. Ziru itzi zaizue. Eske €800 asko da, naiz eta Harry Styles ikusteko kriston gogoak euki, €800 iruditzen zait oso bip baterako dirua, baina ez kontzertu bat normal entzuteko. Bueno, orduan agian Harry Stylesen musikari alderdia alde batera utzi, eta zinema abestiaren letran oinarrituko gara, zinemaz eta telesaietaz hitz egiteko, eta horretarako gurean ditugu Zipi eta Zape, Koen anaiak, Polo eta Mokolo, ezakit nola deitu, baina bentsa daude, Imanol eta Eneko egunon. Kaixo. Momentu baten uste nun itzaluta zeola, enun... Ja, nik bai. Ui, Eneko dago. Etxaron. Eneko zein txarazo garitze bin? A ver, bai. Trampazan. Ongi etorri bikote, esan dut Zipi eta Zape zaretela, entzuleren batek noiz aipatu delako. Anai bikiek zaretela. Irrate maita komentatu dugu, antza bokaula. Bai. Bueno, zaki zertan antza egia zara. Sensazion termika, nahi esaten bezala. Bueno, baina bakoitzak bere gomendioak erri du, ez? Ez duzuek gomendio... Vale. Bueno, siamesak ez dira. Zentzu baten. Nora hasiko da? Ni hasiko naiz. Gaurko hontan ekarri dizuet pelikula bat Rental Family izenekoa. Zuzendaria da Ikari, eta kontatzen du, neska zuzendari honek kontatzen du pelikula hontan, Japonen dagon edo momentun baten egondan, hori oso garbiz dauket, baina bizitza realen oinarrituta daun lan baten berri ekartzen du. Hau da, enpresa hontan egiten dutena da, nola esplikatzen duten, aktore batzuk lan egiten dute enpresa hontan, eta ematen dizu zuri kliente bezala pertsona bat bizitzarako, bale? Igual momentum zehatz baten behar dezu, pelikula hontan aipatzen den adibide jarriko ditut, daude bi pertsonaia behar dituztena berei bizitzan pertsona bat, eta enpresa honek lortzen dizkie pertsona horiek. Dena faltsua da, dena gezurrezkoa da, baina adibide modun jarrita dago neska gazte bat, ume bat, 10 urte inguru eukiko dituna, eta beak dauka ama bat, baino inoiz ez du jakin bere aitari buruz ezer. Eta gure protagonista dala Amerikar gizon bat, enpresa honen bitartez pasatzen da neska honen aita izatea más o menos. Bueno, izatera, aitaren papera egiten du, antzestu egiten du neska horren aita dela. Oida, baino... Kontatu ezakezu zergatik, edo ez? Pertsonaia batzuk badakite hori gertatzen nahi dela, hau da, neska horren amak badaki, neska horren amak kontratatu du gizon hau, baino neska ume horrek ez daki. Eta gauza da... Umeak pentsatzen du benetan bere aita biologikoa dela gizon hau. Bai, eta hor baita gertatzen den kontua da, protagonista honei sartzen zaizkiola gatazka pertsonal oso fuerte batzuk, nun papaten konturatzen den, iten dan hori ez dela guztiz
gauza on bat, vamos a decir. Zegor baita, jorratzen dira gai oso ezberdinak, osasun mentala pelikula guztin zehar garantzia handia daukan gai bat da, eta kasu hontan, pixkat jartzen dik ikusleai dikotomia hortan, nun zure gure galdetzen duzun, protagonista iken nahi dan hori gauza on bat dan. Etikoa den ala ez, etikoa den edo ume horrei benetan gauza on bat aportatzen nahi zaion, edo ez. Gero, historian aurreagoa zen einen, konturatzea amak berez... spoiler bada? Ez. Horregatik. Osa, konturatzea amak kontratatu dula gizona, hau denbora murriz bateako, hau da, 3-4 hilabeteako, ze horren ondoren, beak... Aman helburua da, ume hau ikastola batea sartzea, o eskola bate oso nivela handia daukan eskola batea sartzea. Orduan, hortako behar du izan familia klasiko bat, ez? Aita ama eta... Nola? Egituratu bat, hori da. Behar du aita ama eta alaba izatea eta itxura hori ematea, alabak nivel hori edo bintzat maila hori duela erakusteko, eskola hortan egoteko, eta orduan, klaro, aman partetik dena erreza da, porque lortzen du aita faltsu hau, elkarrezta burutzea lortzen du, baino, karo, horren ondoren zer. Eta, egia esan, gustatu zait, nola gai nahiko korapilatxua dan, eta azken baten, juten za pixkanaka, pertsonaia guztikin empatizatzen, eta azkenen bukatze duzu, zure irakurketa bat ateratzen pelikula hortatik, baina, esan barroket pelikula nahiko klasikoa dela, eta oso amerikanizatuta daola, protagonista da Brenda Fraser. Baina Japonian gertatzen da. Hoi da, Japonian gertatzen da. Pelikula parte handi bat inglesez da, eta beste partea da japonesez. Eta Brendanek baita japonesez hitz egiten du pelikulan zehar. Orduan, egia da, Bosean ikusten den badezute pelikula. Jatorrizko hizkuntzan. Jatorrizko hizkuntzan ikusten den badezute pelikula. Uzartzen diela bai inglesa eta bai japonesa. Baina, azpititulokin dena ondo. Eta non dago ikusgai? Dago ikusgai... Zinemaretoetan. Ez dakitena da noiz arte ongo dan, así que saiatu alde zuen azkarren juten. Hori da, begiratu zuen inguruko zinema aretoetan, ea ze herritan eskaintzen duten, ze momentuz streaming plataformetan ez dago. Guendik ez. Eta... gaztelerazko bertsioan doblatuta, gaztelaniara doblatutako bertsioa da gehien bat ikusten dana, Donostian adibidez astero egon da aukera hori ikusteko, eta originala ikusteko aukera oso gutxiongo da, orduan, batzuk beraien hizkuntza originalen ikusteko aukera eukin nahi baldin badezute, presartu. Rental Family. Rental Family. Galdera bat egingo dizut Imanol, Imanol zuri, Eneko, June, denok, aipatuko dugu hemen, mai inguru egingo dugu. Zuek zertarako erabiliko zenukete zerbitzu hau. Esan dugu zerbitzua dela, zuk aktore bat kontratatzen duzula, pertsonai bat egiteko, baina zure bizitza errealean, ez antzerkio barra batean, zure bizitza errealean. Karo, pelikulan bertan, kontratatzen duen pertsona da, guazen zatea, biktimaren lekuko gertuko bat, edo ama, edo alaba, kasu honetan, nik uste guk gure buruantzako... Hori da galdera, galdera da zure buruaren zat, hau da... Nik uste nukela ingo, nire buruantzako. Bueno, Ez, iruzait, ja hasierako planteamentu bezala oso gorra ingo zaitela, eta zentzu hortan nukela erabakiko hartuko olako ezerritxeko. Inguruko norbaitentzako, ez dakit. Gogorrago egiten zait, inguruko norbaitentzako zuretzako baino, ez? Etikoki zalantzagarriagoa, ez? Adibidez, zen niri nik ez dut pelikula ikusi, baino burura etorri zaidan adibide bat da, imaginatu, gabonetan, zure izeba osabak egu beti galdezka daude. Eta noiz ekarriko duzu mutilaguna edo neskalaguna afaritara. Noiz ekarriko duzu. Agian, urteren batean nazkatu egiten zara, ez ja galdera hori ez dut erantzun nahi, edo agian harremanak gaizki atera zaizkizu, eta gainera zu triste zaude, bikotea ez edukitzearekin, eta galdera horrek kalte egingo dizu. Agian horretarako, gabon afari horretara eramateko aktore bat, agian, ez dago gaizki.
Izan daike. Hori, baina egia da hori dela bururatzen zaidan adibide bakarra, Ez gainontzekon soluzioa da psikologoa joan eta tratatu zaiz. Karo, esan nahi dut, eta pelikulan baita jorratzen da gai hori ondo, esan nahi dut, puntua diristen da, ez dakit pelikulan bertan aipatzen duten, edo zuk ikusle bezala pentsatzen dezun, esatezu, igualetzen errezago izango kaso. Karo, umean kasu honetan behar dezula gizon bat, itxura bat iteko familia strukturatu bat dezula, eta kasu hortako igual bai. Baina beste adibide bateako, esate dezu, igual. Zer arriskutsa trampetarako baita ere, adibidez, deskontu bat dago familia ugariko familientzat, eta nik 2 seme dauzkat, kontratatuko dut 3. seme bat. Garestiago atatzen zaizu kontratatzea Egia da, berapen hori baino, hori egia da. Bueno, etxean enpadronatze dezu, eta jazta. Baina zerbitzua aktoreari ordaindu egin berri oso. Egun bategatik, etortzeko ekitaldiola familiei bilgune batzuta, eta jazta. La enpadronatzea den egun bateko kontua. Bueno, txoite dezu. Baina, pertsona hori fizikoki ez dezu behar enpadronatzeko. Familiarra baldin bazea, hau da, ume bat. Bere datuak lapurtzea. Bueno, ja, joan gara, estafa hundi egi batera, utzi egingo dugu. Eta eneko zuk ze proposatu nahi diguzu? Nik ekarri dut Nikap pelikula. Eta Nikap bi arrazoiengatik ekarri dut. Lehenik eta behin, hau Irlanda talde bada, eta rapegi musika estilo uztartzen dute, eta pasaren astean esan zuten, disko berria argitaratuko zutela, eta horregatik ekarri dut baita. Ze gogoratu zait, filma hau egin zuten, duela urte eta gutxi, okerez baldin banago, 2024an. Eta filman kontatzen dena, bada, talde irlandar hau, gaelikoz rapeatzen duen talde hau, nola lortzen duen fama. Eta da beraien historia esango dugu, historia kakotxa artean, ze zati asko fikzioa dira, erdia baino gehiago esango nuke. Ados? Baina, bai da, rap talde honek eukiduen bere izaera politiko eta hizkuntza gutxitu, kasu honetan Irlandar hizkuntza gutxitu honen alde egin duen borrokaren isla da. Adibidez, lehenengo eszenatako baten agertzen da, pertsonaietako bat asilotu egiten dute, eta berak esaten du, berak ez duela ingelesez hitz egingo, baizik eta berak irlandesez hitz egingo duela, bera irlandarra delako. Eta hori adibidez esan zuten hori bai zela egia, bai taldekietako batik gertatu zitzaiola bizitza errealean. Eta, niri gustatu zait, hori, nik uste eraman daitekela beste edozein zentzutera adibidez. Euskararen kasuan ere ikusi ezakegu, kasu batzutan euskara hitz egiteagatikan, jaso dezakegun erantzuna autoritate edo beste edozein instituzioaren aldetikan, izan daitekela pixkat ezkorra. Eta, niri gustatu zait, komedia bada pelikula, ez da hemen oso sakona, baino bai du komedia horren barrun, mezutxoak daude. Mezutxoak daude, adibidez baita, esaldi bat askotan aipatzen dena, filmean zehar da, Irlanderrez hitz bat, Britaniarrentzat bala bada, edo hori, ez dakit zehazki hola itzuli behar den, baina hori askotan esaten dute, pertsonaiek, eta barduan nik hau ekarriet gaurkoan. Oso itxura hona doka, Kom les, kom met gewoon heel zeer of fucking kring jullie dag naar trainer orgen. Eta hau non dago ikusgai? Filminen dago ikusgai, oso ondo. Oso proposamen politeneko asko gustatu zait, eta junezuk ze proposatu nahi dugu. Nik ekarri telesail bat, Goiurik esan zian, ez duela ikusi orain dikan, eta iritzi zaitena, Goiuriri gustatu antzaion serie bat dela, baina ez du ikusi nahi, eta da The Bridgerton seria. Gaztelan ez Los Bridgerton. Zertaz ari da neskau. Bentsatzera nintzen, bakizu zer etorri zera da murura, eraztunaren
Ez daukat ikusita. Pentsatzen nuen. Bueno, ikusia daukat eta lo hartuta, así que imaginatu. Vale, orduan Bridgertonak. Hori da zure proposamena. Bridgerton, hori da. Laugarren denboraldia orain txarritaratu da, duela 3-4 egun, 29an. Eta orain argitaratu dituzte lehenengo 4 kapituluak, eta hurrengo 4 kapituluak argitaratuko dituzte urtean dagoen egunik oberenean. Otsailaren 26an. Apuntatu mesedez ezazune urtetetza da, bale? Imanol? Apuntatu. Nik daukadala gordeta June Romateten zenbakian ere mugikorrean June Romatet zorionak bezala ze urte batean aztu egin zitzaidan eta horrela etzaitaztuko. Bai, baina ez du zitzaizun nik bizkotxoa ekarri nuen egunean. Galdetu zen dara. Zergatik ekarri ez bizkotxoa. Bai. Baina, bueno. Bai, beste batan gertatu zitzaidan, nire lagun Inigoren aitonaren funerala zen, eta hangeuden hiletan, eta Inigoren urtebetetza zen. Hau da, bere aitonaren hileta eta bere urtebetetza eguna. Eta hileta bukatu zenean, gerturatze zitzaidan jendea, eta zorionak. Eta halako batean, ja, 10. pertsona edo pasa zenean, esan nion, ze Inigo, zea, eta dezu matrikula de honor edo horrelako zerbait? Eta Inigo, ze bata, duziak zoriontze zaitu, eta sentziten goiri, nire urte betetzea da. Eta, pentsatzen nuen hilingo nintzela. Beste edozein egunetan, barre egingo nuen, baina bere aitonaren hiletan, momentu hori, berak nola begiratu ninduen, esateko. Txikake desastre. Txikake desastre. Orduan, zure urte betetze egunean, denboraldi berria. 26an, ateratzen da denboraldiaren 2. zatia. Ezagutzen ez duenak Bridgerton familia. Bridgerton familia berez dira, esango nuke, 8 seme-alaba, denak izena daukatenak ordenean, abecedariaren ordenean. Lehenengo da Anthony, Benedict, Colin, Daphne, Eloise, Francesca, Gregory eta Jaiatxitz. Osa hori naita edo... Naita da, bai. Eta, bueno, lehenengo denboraldian aipatzen du bere amak horrela nahi zuela, eta horrela joan direla. Eta pixkanaka, 4 denboraldietan zehar, goaz ikusten nola, doazen ezkontzen, seme-alaba bakoitza, edo trama ezberdinak seme-alaba ezberdinekin. Eta kasu honetan, da Benedict semearen trama esango genuke. Benedict da pertsona bat orain arte, 4 denboraldi hauetan, ez duena ezkontzeko intentziorik ere izan, 2. semea izanik berez ezkonduta egon beharko zuen ja edo hori da esaten zaiona, eta berak nahi duena bakarrikan libre izan, egin nahi duena, eta hau da, ateratzen da parrandan, esnatzen da esnatu behar duenean, esnatu nahi duenean, eta ez behar duenean, eta pixkat horrela. Eta bere ama dago bere atzetik, ezkontzeko intentzioarekin, edo ezkondu nahi duela, eta bar. Amarintzako talako izugarrizko beharrezkoa da. Decepzioa, semea ez egotea ezkonduta. Decepzio, bai, bueno, pixkat bada decepzioa, baina bada hori, beraien fama edo mantentze aldera, familia honekoak dira, eta garai hortan, ezkonduta beharko luke. Eta trama honetan ikusiko deguna da, lehenengo kapituluan maskarada bat egongo da, Benediktek neska batekin egingo du topo, non ez den beste neska guztiak bezala ezkonduinet, eta ez daukat beste intentziorik bizitzen, eta orduan atentzioa dituko dio, baina maskara duenez ez dakiz zein den, eta 12etan maskara kendu behar denean neska hau desagertuko da, atzean eskularro bat bakarrik utziz. Eta orduan, bada ikusten dugu neska hau zein den, neska hau neskame bat da, kolatu egin dena dantza horretan, eta pixka bat da trama denboraldi honetakoan non ezagutzen diren, badozen pixkanaka ezagutzen, baina Benedikt ez da kostiente bera dela, eta pixka bat horrela izango da denboraldi hau. Baina historia hau ez da errauskinaren historia? Bada pixka bat errauskinaren atzetik, badauka ere, momentu bat baina gehiagotan badauzkate gerturatzeak Benediktek jakin gabe bera dela maskaradako neska, Benediktek pentsatzen duelako nola egongo da neskame bat, horrelako festa batean, eta pixkat bada errauskinaren ikuspuntua, eta gero daude atzetikan beste ezakitzen bat pertsonairen historiak eta subtrama txikitxoak ikusiko ditugunak denboraldi honetan. Eta hau Netflixen ikusgai. Bai.
azken minutuak baliatuko ditut nire gomendioa ekartzeko. Ez da gomendioa oraindik ez delako estreinatu, baina kontatu nahi nizuen atzo Grammy sariak probestu zituztela, trailerra iragartzeko The Devil Wears Prada, deaburuak Pradaz jazten da, pelikularen bigarren atal bat dator, hamarkada batzuk geroago, gizu sekulako arrakasta izan zuela lehenengoak, eta orain horrekon ere aipatu genuen nostalgiaren aroan bizi garela, eta nostalgiaren aro horretan, badatorrela pelikula honen, bigarren zatia, eta atzo Grammy sariak zirela, eta aprobetxatu zuten hau erakusteko, ze bazekiten, izaten da, Grammyak izaten dira, audientzia asko izaten duten emanaldi bat, eta marketing aldetik aizu oso ondo. Hello? Well, look what TJ Maxx dragged in. Sorry. Who is this? Do you know her? Do I know her? I'm Andy Sachs. Andrea? She was one of the Emilys. One of the what? Am I having a hallucination? Hi, Emily. You also know her? We were at Runway at the same time, Miranda. Really? Where was I? Meryl Streep bandia hueltan da, Miranda Presleyren paperean, Anne Hathaway hueltan da, Stanley Tucci hueltan da, Emily Blunt hueltan da. Hau da, lehenengo pelikulako guztiak ez dut esango, baina protagonista nagusiak hueltan dira, eta honek esan nahi du. Lehenengoa ikusi baduzue, ziur naiz, bigarrena gustatuko zaizuela. Lehen esan bezala nostalgiagatik bada ere. Ez dakigu oraindik pelikula ez da estreinatu, maiatzaren lehenengoan estreinatuko da, eta orduan jakingo dugu ona den ala ez, baina momentu zaizu. Ona da. Bakarrikan, hori esango zenuela. Una de las Emilys esateagatik, ia bat gustatu zaite saldia, one of the Emilys. Bai, maiatzaren batean estreinatuko dute zinema aretoetan, ordura arte itxaron egin beharko dugu jakiteko pelikula ona den ala ez, baina ziur ikusle ugari pilatuko dituztela. Horrela iritsi gara eguertiko 12etara, eta gure esan behar diogu entzulei, baina badakizue, gu hemen egongo garela bihar, goizero bezala, 10 eta 5 gutxi gora bera, zuekin kafea hartzeko prest. Keep calm and bigarren kafea.